Egun on guztioi, ongi etorriak Euskaltzaindiaren etxera, guztion etxera. Duela 10 urte, Euskaltzaindiak bere 80. urteurrera ospatu zuen. Orduko hartan, eskerrak eman genizkion Euskal Gizarteari, urte andana erreskada luze horretan, aintzat eta gidari moduan hartu zuelako Euskal Gizarteak eta hartu duelako Euskal Gizarteak Euskarari dagozkionetan Euskaltzaindiaren lana. Gaur, 100. urtea Euskaltzaindiaren bizitzan hasteko puntuan dagoela, mezu berberari eutziz, harago joan nahi dugu. Eta dei zabal bat egin nahi diogu Euskal Gizarteari, Euskararen etorkizuna eta Euskal kulturaren etorkizuna guztion artean egin dezagun. 100 urte, mendeurrena, 1918-1919 urte bitarte horretan sorturiko akademia hori, edo hura, gaur, erakunde Euskarari dagozkionetan, erakunde aholku emaile ofiziala dugu. Historian zehar, zinezko komunitate zientifiko eta akademikoa ondu duena, eta bere egitekoa, hasieratik bertatik, gizartearen zerbitzuan jarri duena. 500 eta zenbait inguru Euskaltzainek osatu dute historian zehar, eta osatzen dugu egun ere akademiaren aria, akademiaren bizkarrezurra, erakundearen langilekin eta herritarrekin batera. Guztiok osatzen dugu halako errealitate sendo eta esanguratsua, Euskara edonon aldesteko eta aldarrikatzeko. Euskarari buruzko lanak, ikerkuntza eta jagote lanak, bilduz eta bateratuz, eta pentsamolde desberdinetako kideen bitartez lan eginez. Hortxe bertan jarri ditu betidanik Euskararen Akademiak bere helburu eta xedeak. 100 urte geroago, aldikadak pasatu dira. Euskaltzainen belaunaldiak igaro dira etxe honetatik eta aurreko etxe hartatik, Erribera kaleko 6. zenbaki hartatik. Haiek etorri dira Euskararen lurralde desberdinetatik, baina beti ere guztion artean gauza bera izan dugu goiburu edo printzipio nagusia, Euskara bera eta Euskal kultura. Euskararen instituzioa da Euskaltzaindia. Euskara instituzionalizatu egin dugu eta egiten dugu alde batetik eta bestetik zerbitzua ematen diogu gizarteari. 100 urteko kontu hau, 100 urte betetze hau, gainera azpimarratu beharra dago, jarraitutasunez egiten dugu. Etenik gabe, 100 urte horietan Euskaltzaindiaren presentzia Euskal Herri osoaren lurraldetan
ezaugarri nagusia baita. Eguneroko lanean eta tenore bateko eta besteko aldiak, batzuk gozoagoak, besteak ilunagoak, latzagoak ezagutu izan ditugu, jakina, mende baten barnean halakoak izaten baitira. Euskararen aldekotasun eta kontrakarreko jarrerak ere ezagutu izan ditugu, baina euskaltzaindia beti abantean, beti present, beti lanean, euskararen alde eta euskararen mesederako. Ohiko izaten da holakoetan aipamena egitea zer egin dugun eta zer egin behar bada ez dugun. Gehiengo zabal batek identifikatuko du euskaltzaindia euskararen batasunarekin. Bego, ondo dago. Euskararen batasuna egiteko euskaltzaindia gainera gizarteari adi egon zen orduko hartan eta erne egote horretatik etorri zen gizarteak berak eskatzen zuena aintzat hartzea eta aurrera eramatea. 50 urte betetzen dira hain justu hori gertatu zenetik. Baina bestelako realitateak ere izan dira euskaltzaindiaren bultzadaren emaitzak. Bertsolari txapelketa, AEK, Euskal Idazlen Elkartea, Itzultzaileak, USEI, Euskarazko herritalpenak, literatura eta ikerketa lehiaketak, hiztegiak, .eus. Horrelakoetan eta halakoetan beti izan gara, eta izango gara, eta izan behar dugu. Euskararen erakundea bai gara, eta euskararen erakundetze horren bitartez, uste dugulako gure lana horixe dela. Gerora, errealitate horiek, bere bostean, edo euren bostean, jarraitu ahal izateko. Hor sortu da gaur egunean ezagutzen dugun, euskalgintza modernoaren azpigitura. Eta hoietan, beti present egonda euskaltzaindia bere lanarekin eta bere bultzadarekin. Historia alde batera utzita gatozen gaurko egoerara. Guk akademian ari garenok, argi daukagulako bete-betean bizi nahi dugula euskararekin eta euskal kulturarekin, 21. mende honen nundik norakoak, aldaketak, bestelakoak egiten ari gara, eta alegin bereziak. Alegin bereziak hain zuzen ere horrekin bat egiteko. Gaur egunean, gure gizarteak, gure euskal gizarteak, eta euskarari dagozkionetan dagoen euskalgintzak, halakoak eskatzen baititu, eta euskaltzaindia guztiz konbentzituta baldin baitago, hori beharrezkoa dela. Uste dugu, azkeneko urtetan, hori nabaritu egin dela, eta dudarik ez izan, zalantzarik ez izan, areagotu egingo dela. Horretarako, sekulako aitzakia, sekulako abagunea daukagu mende horrenarekin, eta horretarako baliatu nahi dugu, besteak beste. Betidanik izan dugu zerbitzu bokazioa. Zerbitzu bokazioa euskaltzaindia espaitugu ulertzen, gizartearen zerbitzuan espaitago, espaldin badago. Halakoa gertatuko balitz, alperra eta utzutza izango litzateke euskaltzaindiaren zeregina. Baina zerbitzu bokazio hori indartu eta askartu nahi dugu. Eta horretarako, berriro diot, sekulako abagunea daukagu mende horrenarekin. Sarritan gertatzen da, egitasmo horiek, hitzutzak izaten direla, gu saiatzen gara hitz hutsetatik harago joanez, errealitate bihurtzen halakoak. Sare sozialetan berebiziko ahalegina egin dugu, bestelako digitalizazio lanetan ere hor dago, hiztegigintzan batez ere, eta gainera sistema bat jarri dugu martxan, aldian, horko berrikuntzak gizartearen eskuetan jartzeko. Baita ere, Euskarri Digitalean gure argitalpenak esartzeko eta nola ez, webgune berriaren esperantzan ari gara une honetan lanean. Baina nahi dugu horrekin batera ere partekatu
gure egitasmoak partekatu eta euskalgintzaren aktore, eragile diren hoiekin batera jorratu, batera jokatu. Gure egoitzak, gure ordezkaritzak modu zabal batez ulertuta eta benetako gune kulturalak izan daitezen euskara eta euskal kulturaren inguruan. Gardenak behar dugu izan eta horretarako gure webgunea erabiltzen dugu, guri buruzko datuak, nik esango nuke inoizkorik hurbilena eta dinamikoena lortzeko gure presentziaren bitartez. Eta badakigu, bide hori edo bide horrek ez duela bukaerarik, ez duela amaierarik, etengabeko bidea baita, egunero egiten duguna guztion artean. Horrexaitzi baliatu nahi dugu mendeurrena euskal gizarteari dei zabal bat egiteko. Hain zuzen ere, eskerrak eman genizkion gizarteari, eta gaur gizarte horri esaten diogu ilusioz, posez eta itxaropenez egin behar dugula lan, 21. mende honetan euskara eta euskal kulturaren alde eta mesederako. Ilusio berritu hori eskatzen diogu, ilusio berritu horretan izan nahi dugu gu ere partaide, eta ilusio berritu horretan aurrera egin nahi dugu, eta jakina, zalantzarik ez izan, aleginak hor izango dira. Euskaltzaindiak nahi du, behar du, euskararen alorreko eta euskal kulturaren eta bestelako alorreko gizarte eragilekin batera jardun, alik eta modurik zabalenean. Hala esan nuen, orain dela 13 urte euskaltzainburu izendatu nindutenean euskaltzainosoek, eta hala berresten dut gaur egun ere. Erakutsi nahi dugu, euskara eta euskal kulturaren aldetik indartsu eta baikor gatozela. Gu ez gaude iltamuzko lantu eta hauenetan ibiltzeko gogoarekin. Kezkak eta ardurak bai, jakina, baina kezkak eta ardurak horretan eta hoiek gainditzeko eta aurrera eramateko eta kudeatzeko baikor eta itxaropentzu agertu nahi dugu gure 100. urte honetan. 21. mendea iritsi da, bai. Euskara bizidi dago, batzuk hori espazuten hain zuzen ere sinisten. 22. mendea ere iritsiko da, eta guztion partaidetzarekin gure ustez eta gure alegina da, euskara hor egotea, eta nola ez euskaltzaindia, euskararekin batera, horretan jardutea. Euskaltzaindia, orain dela 100 urte sortu zen, une berean gertatu zen bezalaxe, horre egongo da jardunean. Euskara ehuntzen, euskara bilbatzen, euskara bermatzen. 100 urteko hau, 100 urteko parkatu errezkada hau, gure erakundearentzat lekuko ederra baita. Egin denaren eta eginkizun dagoena, dagoen horren, erakustaldia eta partekaldia egiteko. Ekin eta jarrai, euskara ehuntzen etenik gabe. Parkatu, estula, eta orain, Sagrario Aleman, zuzendaritzakide, euskaltzaindiaren zuzendaritzakide, berak egingo digu, hain zuzen ere gure logo eta lelo berriaren aurkezpena. Sagrario, zuk duzu hitza, mila esker. Lehenik, egunon, guztioi. Esan behar dut, gauza handi baten aurrean gaudela, 100 urte bete dituela akademiak, gaztea da, 100 urte izan arren, baina gauza handia da eta horrek nolabaiteko urduritasuna ematen du askotan, niri behintzat bai. Beraz urduri xamarren nago zuen aurrean, eta unkiturik ere bai. Baina aldi berean, content. Horrelako gauza bat ospatu behar delako. Content, pentsatzen dudalako orain 100 urte euskaltzaindiaren beharra ikusi zuten guztiaiek, egin zuten guztiaiek, konten egonen liratekela orain.
ikusita beraiek pentsatu amestu zuten ura nolabait gauzatu dela. Konten aldi berean, bigarren 100. Aldi honi, hasiera edo jarraikpena eman nahi diogunok, haiek, 20. mendeko haiek bezala indarsu gatozela, kemenakin, gogoz. Beraz, horrekin ere kontenago, eta kontenago aurrera begira pentsatzen dudalako 21. menderako guztiok, bai euskaltzaindiak, euskalgintzan ari direnak, gizarteak, euskal herritarrak orokorrean, guztiak duten ametsa, euskaraz bizitzekoa, 22. mendean ezagutuko dugula, euskaraz jende anitzeko jende horrek euskaraz maitatu, pentsatu, eta euskaraz biziko dela uste dugulako. 100 urte dira. Esan dudan bezala, gutxi da, baina aldi berean asko da. 100 urte eta euskaltzaindiaren egin beharrak eta helburuak ez dira asko aldatu. Egiteko moduak eta harreman sareak ordea bai. Hori islatu nahi izan dugu mendeurrenaren logo berriarekin. Gure betiko zuhaitzari beste itxura bat emanez, irekiagoa eta dinamikoagoa. Etorkizunari begira jarri gara, dudarik gabe. 100 urte eta euskaltzaindiaren zuhaitza sendo eta irmo dago. Besteak beste aldatzen eta egokitzen joan delako urtez urte eta belaunaldiz belaunaldi. Gaitasun hori da euskararena. Etengabe egokitzen eta estekatzen dena gure euskal gizartearekin. Beste horren beste egin nahi dugu guk. 100 urte eta gure betiko zuhaitz berri bihurtu da. Ordenadore gailuetako plaka nagusietan ainoikoa den zirkuito baten modura, bere betiko adorea eta bizitasuna erakusteko. 4 haizetara zabaldu nahi du euskaltzaindiak nahia. Euskal gizartearekin batera aurrera egiteko nahi hori. Euskarak auspoa ardezan 21. mende korapilatsu honetan. 100 urte eta betiko leloarekin batera, ekin eta jarrai, betor mende urrena ospatzeko lelo berria. Euskara ehuntzen. Ez da izjoku hutsa ehuntzen hori. Mendeurrenaren pisua azpimarratu nahi du lemak. Baina aldi berean, bestelako ideak ere iradokitzen ditu. Hala nola, euskara zaintzen, ikertzen eta lantzen jarraitu behar duela Euskararen Akademiak. Baina euskalgintzarekin bat eginez. Gure betiko zerbitzu bokazio hori indartuz. Gaur-gaurko premia eta eskabidei erantzuna emanez. 100 urte eta koloreztaturik dator zuhaitza. Azken 25 urteotako berdea argitu dugu eta urre kolorez eman dugu lelo berria. Mendeurrena ospatzeko hain zuzen ere. 100 urte eta hemen gaude. Bizi-bizi. Beti egin duguna egiten. Euskara ehuntzen. Gure hizkuntza doitzen eta egokitzen. Ekin eta jarrai euskara bera eguneroko mintzatresna izan dadin. Orain, Ibon Usarralde, mendeurreneko bateratzaileak hartuko du hitza. Egun on guztioi. Nik ere bat egiten dut, Andresek eta Sagarrariok aipatu dituzten urduritasun eta ilusio eta poz horrekin. Andresek aipatu ditu mendeurrenaren helburuak, asmoak zeintzu diren, eta Sagarrariok aletu ditu logo eta lelo honen atzean dauden ideiak. Eta niri dagokit gaur mendeurrenaren koordinazio lanetan ari naizenez,
mendeurrenaren egitarauaren gaineko ideia nagusiak zuei aurkeztea. Ahalik eta laburrena izango naiz, izango dugu nahikoa denbora xehetasunetan sartzeko, baina ideia nagusi batzuk transmititu nahi dizkizuegu. Lehenik eta behin, mendeurrena ospatuko dugu 2018ko irailean hasi eta 2019ko urrira bitartean. Hainbat ekitaldi, hainbat ekimen, hainbat ekintza egingo ditugu, oso ezberdinak euren artean, baina aldi berean osagarriak aipatu dituzten helburu horiek eta asmo horiek lortzeko. Hala eta guztiz ere 4 multzo nagusitan sailkatu daitezke egingo ditugun ekitaldi, ekimen eta gainerakoak. Batetik, egitarau akademikoa dago. Jardunaldi akademikoek osatzen dutena eta gaurko aurkezpen honetan horietan jarriko dugu azpimarra. Egitarau akademikoaz gain, egitarau instituzionala egongo da. Hau da, mendeurrenen hasiera ekitaldi bat edukiko dugu, mendeurrenen amaiera ekitaldi bat edukiko dugu, baina tartean, herri erakunde nagusienekin ekitaldiak egingo ditugu, euskal kultura eta euskara sustatzeko, eta elkarlanaren garrantzia azpimarratzeko. Hirugarren multzo batean, ekitaldi artistiko-kulturalak ditugu. Iruditzen zaigu, gizartearekin batera aritu behar garela, gizartearekin jolastu behar dugula, gizartearekin emozionatu behar garela, eta horretarako antolatu ditugu koru emanaldiak, antzerki emanaldiak, musika emanaldiak, eta bestelakoak Euskal Herrian zehar ibiliko direnak hilabete guzti hauetan zehar. Eta azkenik, 4. multzo batean, 100 urte hauetako ibilbidea jaso islatu nahi duten ekintza daude, eta egin duguna gizarteratu nahi duten ekintzak daude. Dokumentalak, liburuak, komikiak, sekuentzia didaktikoak, eta abar. Orduan, lehendabiziko 2 ideia nagusiak hoixe dira. 2018ko irailetik 2019ko urrira arituko garela, ospakizunetan eta lanean, eta 4 multzo nagusitan antolatu ditugula egingo ditugun ekimen guzti horiek. Aipatu bezala, jardunaldi akademikoei buruz, egitarau akademikoari buruz jardungo naiz gaurko saio honetan, eta aipatu nahiko nuke guztira 9 jardunaldi aurreikusi ditugula, 2 izango dira 2018an eta beste 7 2019an. Jardunaldiekin aurtengo irailean hasiko garela eta amaituko dugula 2019ko irailean. Bidai bat egingo dugula Euskal Herrian barrena, toki ezberdinetan egingo ditugula jardunaldi akademikoiek, nazioarteko izaera izango dutela, nahi dugu hemengo esperientzia kanpoan erakutsi eta nahi dugu kanpoko ezagutza eta esperientzia ona ekarri. Jardunaldiaz gain, jardunaldietan entzun esaten dena argitalpenetan jasoko dugu, baina jasoko dugu baitere produktu audiovisualetan. Hau da, jardunaldian parte hartzen duenak jasoko du ezagutza bat, baina ondorenerako ere, bai argitalpenetan eta bai bideoetan ere jasota geldituko dira. Aipatu nahiko nuke, jardunaldi bakoitzak, bere arduradun akademikoa, bere lantaldea izango duela, bere batzorde zientifikoa izango duela, eta batzorde horri, lantalde horri dagokiola, jardunaldi bakoitzaren edukia zehaztea, ikuspegia finkatzea, eta bar. Aipatu baita ere, jardunaldi akademiko hauek, euskaltzaindiaren jardun eremu eta aztergai guztiei buruzkoak izango direla, eta beraz, euskaltzaindiaren batzorde, lantalde eta egitasmo guztiek parte hartuko dutela jardunaldi batean ezpada bestean. Horiek jardunaldi akademikoen gaineko ideia nagusienak. 2018koei buruzko xehetasunak emango ditut orain, eta 2019koak zerrendatu egingo ditut. Hala ere, lasai, jardunaldi akademikoa bakoitza etortzen denean, datorrenean, aurkezpenak eta egingo ditugulako eta xehetasunak emango ditugulako. Lehendabiziko gaia eta beraz lehendabiziko jardunaldia. Euskararen batasunari Ipar Euskal Herritik egindako ekarpena, jardunaldia eta erakusketa, jardunaldi honek lagun erakusketa bat izango du,
Baionan egingo dugu, eta jardunaldi hau 2018ko irailean izango da, eta erakusketa aldiz 2018ko abenduan. Bi helbururekin irudikatu dugu jardunaldi hau. Batetik, 1978 urtean Arantzazun egin zen batzarraren aurretik hainbat lan eta hainbat bilkura egin ziren, eta beraz, bilkura horietako batzuk Baionan izan zirenez, nahi dugu bilkura horietan egindako ekarpena berriro ekartzea, gogoratzea, azpimarratzea, aztertzea, hori da helburuetako bat, eta beste helburua da aurrera begira, Ipar Euskal Herritik begiratuta euskara batuak dituen erronkak identifikatzea. Hori da lehendabiziko jardunaldia. Bigarrena, duela 50 urte, Arantzazun egin zen batzarrak, finkatu zituen euskara batuaren oinarriak, 50 urte ondoren Arantzazura bueltatuko gara, berriro urrian egongo gara Arantzazun, eta jardunaldi honi 4 helburu nagusi ikusi dizkiogu. Bat da, 50 urte hauetan egin dugun bidea azaltzea, bigarrena izango litzateke gizartea batasunaren garrantziaz ohartaraztea, hirugarrena egungo egoeraz gogoeta egitea, eta Baionan bezala aurrera begira jartzea. Eginkizun dagoena zer den definitzea. Orduan haue dira 2018an egingo ditugun jardunaldi akademikoak. 2019an, guretzako hirugarren gaia, hirugarren jardunaldi izango dena egingo dugu, gaia hizkuntza eskubideak izango dira, Iruñan izango da, eta 2019ko urtarrilean. Ondoren, Iruñatik Gasteizera joango gara, 2019ko otsailean, Ahoskera izango da aztergaia. Jarraituko dugu bidaiatzen, 2019ko martxoan Bilbon egongo gara, kasu honetan dialektologiari buruzko jardunaldi bat egingo dugu, eta baliatuko dugu jardunaldia Euskara Ibiltaria izeneko erakusketa baten bertsio berritu bat inauguratzeko. Apirilean atsean hartuko dugu. Maiatzean literaturari buruzko jardunaldi bat egingo dugu Bilbon baitere. Ekainean onomastika izango dugu aztergai Gasteizen. 8. jardunaldi akademikoa gramatikari buruzko izango da 2019ko uztailean Donostian, eta amaitzeko, jardunaldi akademikoekin amaitzeko, teknologia berriak eta euskararen inguruko harremana aztertuko dugu 2019ko irailean Donostian. Hau da, jardunaldi akademikoei, egitarau akademikoari buruz aipatzeko genituen ideia nagusienak, aipaturikoa. Xehetasunak izango ditugu urreratu ala, bakoitzak bere aurkezpenak eta izango dituelako, eta nire aldetik, besterik ez. Andresek badu, zerbait esateko jardunaldiei buruz. Labur izan da, hain zuzen ere, 3 gidalerro nagusiak labur bilduko ditugu, zein diren gure helburuak. Lehena, esan dugun bezalaxe, elkarlana, beste eragile publiko, pribatu eta sozialekin. Ulertzen baitugu, beraiei gabe, ezin dugula aurrerapenik egin. Bigarrena, etorkizuna. Atzera begira baino, aurrera begira. Historiak bere pisua badu, ezin dugu hori ahaztu, ez da alboratu ere, baina historia guk egin behar dugu euskara eta euskal kulturaren aldetik. Eta hori egiteko, lehen esan duguna, abagune ederra da mende horren hau. Programa ere alakoa jarri dugu, hori guzti hori betetzen dugunean. Eta ekarpena, guretzat ezinbestekoa dena. Euskararen bizi berritze horri, prozesu horri, aurrerakada ematea. Aurrerakada galanta, esango nukenik. Seguru nago, hemendik urtebetea ez, baina urte eta erdira, ni nahiko nuke behintzet, gauza izan gaitezala, gaur aurkezten dugun honen balantzea egiteko zuen aurrean, eta esateko, honetan asmatu dugu,
Beste horretan behar bada ez horren beste, baina oro har, esango genuke balantze, guk ala nahi dugu, positiboa eta aldala bintzet optimista izatea. Voy a terminar en castellano con 4 ideas fundamentales. La primera, sobre todo, el que no nos asustemos. Este tour que hemos organizado en torno a Euskal Herria es, entre otras cosas, porque nosotros tenemos un centenario un poco complicado. En 1918, como consecuencia del Congreso de Oñati, se nombraron 4 académicos, recogiendo la idea que la Diputación Foral de Vizcaya ya había propuesto a través de Landaburu y Elgezabal a principios del 18, y esos 4 diputados, durante un año, nombraron a los otros 8 diputados, no, iba a decir euskaltzain, académicos, de número, perdón, me sale lo de los diputados, porque Elgezabal y Landaburu eran diputados, pero Azcue, Campión, Prusán y Urquijo no eran diputados. Fueron los 4 primeros miembros de la Academia. Pero el Pleno, por primera vez, se reunió en San Sebastián en 1919, a principios de octubre. Esa es la razón de que a lo largo de un año, esa y el hecho de la territorialidad de Euskaltzaindia y del euskara, es la razón de que a lo largo de un año pues, hemos organizado este tipo de actividades, tanto académicas como artístico-culturales y otro tipo, en todos los territorios del euskera. Centenario. Y como tal, recordar que a lo largo de estos 100 años, en torno a Euskaltzaindia se ha vertebrado una auténtica comunidad científica y académica de más de 500 partícipes que, junto con los trabajadores y toda la sociedad, han sido capaces de articular algo que probablemente era impensable en el siglo XIX, aunque hubo muchas voces que lo pidieron, que era una institución en torno al euskera. Eso es lo que ha hecho Euskaltzaindia, lo que hace y lo que creo que hará. Aquella primera academia, modesta ciertamente, a la que le costó encontrar sede, hoy es la institución consultiva oficial en materia de euskera, tanto en la Comunidad Autónoma del País Vasco como en Navarra, y goza de un estatuto especial al otro lado de la frontera, en los territorios de Iparralde. Es una academia a la que normalmente se le suele, iba a decir imputar, se le suele reconocer el mérito del euskera unificado, y ciertamente no lo hemos de negar, porque fue la academia la que, recogiendo esas inquietudes sociales, fue capaz de articular ese euskera unificado. Pero es una academia que en tiempos difíciles ha estado al lado del euskera y de la cultura vasca y que sigue estando al lado de esos 2 motivos fundamentales de su actuación. Sería demasiado prolijo extendernos en todas aquellas instituciones, en todos aquellos ámbitos que la academia ha ido creando a lo largo de su historia y que hoy son precisamente la articulación del mundo de la cultura en euskera moderna. ¿Qué queremos? Queremos vivir con la sociedad vasca el siglo XXI. Para ello estamos haciendo cambios que a veces no son fáciles, cambios que cuestan, cambios porque 100 años han creado ya una serie de tradiciones que evidentemente a veces yo no diría que hay que romper, pero sí que hay que moldear y actualizar a los tiempos actuales. Hoy no podemos trabajar como hace 100 años. Hoy tenemos que recoger el legado, la misión de aquella primera academia y adaptarla a nuestras circunstancias. Saber qué es lo que hubieran hecho aquellos académicos hoy, aquí y ahora, que estoy seguro que no hubiera sido lo mismo que hicieron hace 100 años, porque entonces tenían unos condicionantes concretos. Para eso hemos empezado ya hace tiempo a trabajar en esa relación con la sociedad. Nos hemos lanzado a las redes sociales, hemos hecho un proceso yo creo que muy vigoroso de digitalización, en el cual vamos a seguir. Hemos abierto nuestras sedes y delegaciones para que otros grupos del ámbito del euskera y la cultura vasca puedan participar con nosotros en este esfuerzo común. Y además queremos eso, queremos que así como hace 10 años le dimos las gracias a la sociedad vasca, hoy le pidamos a la sociedad vasca en torno al euskera y a la cultura vasca una ilusión renovada de colaboración, de trabajo conjunto, porque o lo hacemos entre todos o no lo haremos. Somos optimistas respecto
al euskera y la cultura vasca. Yo diría que somos realistas. No creemos tanto en llantos, lamentos agónicos, como en el trabajo diario, en ese abrir la persiana todos los días y trabajar en pro del euskera y de la cultura. Y ahora que voy terminando me llega la tos. Ha llegado el siglo XXI, el euskera está vivo. Sigamos trabajando. Tejamos entre todos esa red, ese tejer el euskera, ahora y siempre. Y en ese tejer el euskera, Euskaltzaindia siempre ha tenido claro que su labor es institucional. Tenemos efectivamente que citar y agradecer a todos los organismos públicos que tanto a uno como a otro lado de la frontera, en todos los territorios del euskera, incluso hasta, digamos, fuera de los territorios del euskera, la colaboración con el gobierno central es también una realidad, nos ayudan, nos apoyan en nuestro trabajo. Pero también tenemos que agradecer a quienes día a día, en ese trabajo muchas veces que no se ve, en ese trabajo que es sordo, en ese trabajo que es de insistir para que el euskera y la cultura vasca avancen, eso, en el día a día están. A esos también se dirige Euskaltzaindia, porque sin ellos no tenemos nada que hacer. Por lo tanto, ese es el resumen, esa es la idea. Ehun urte geroago, euskara ehuntzen, euskara bilbatzen. Y recordemos nuestro lema, ekin, trabajando, eta jarrai, y continuando. Esa es la razón de nuestra existencia, trabajar y continuar trabajando en pro del euskera. Eta orain nahi baldin baduzue, eta agur esan baino lehenago, zuetariko norbaitek zerbait nahi baldin badu galdetu, si alguno quiere hacer alguna pregunta, este quizás puede ser el momento más oportuno antes de empezar a euskera ehuntzen. Vale, besterik espaldin bada, agur, mila esker eta parkatu, gaur hasi da hurrengo hilabetetan emango dizuegun matraka. Mila esker.